Bizkaiko jendartearen gehiengo zabal bat irmo azaldu zen errepide azpiegitura honen eraikuntzaren aurka. Zergaitik, ba, gure herrialdeak zeuzkan trafiko arazoi etziolako inolako konponbiderik ekarriko. Eta hori gutxi balitz, eraingo zituen kostu ekonomikoak, sozialak eta ingurumenaren arlokoak erabat jasengoitzak izango zirelako. Hala ere, supersurra egin zuten. Eta zabaldu zutenetik urtebete joan da. Eta datuek arrazoia eman diete diputazioaren makroproiektuaren aurka azaldu ziren pertsona, kolektibo eta eragilei. Aurreko apirilean Aburto jaunak aitortu zuen diputazioak aurreikusitako erabilpenaren 144 ere etzeukala egoaldeko saiesbideak. Hau da, Bizkaiko Foru Aldundiak inoiz egin duen herri lan handi eta garestiena iaia ez da erabili egin. Eta foru diputatuari ahaztu zitzaion esatea, ia baliabide guztiak baldintzatu egin dituela supersurrak. Eta Bizkaiko eskualdeen artikulaziorako beste errepide batzuen ganako arreta atzeratu egin duela. Ermako saiesbidea ez egitea horren adibide argia da. Baina itxura guztien arabera, kudeak eta negargarri horrek ez du inolako eraginik izango EAJ-ak gidatzen duen diputazioa. Baina EAJ-ak kalterik gabe atera nahi du arazo honetatik, eta inolako erantzukizunik hartu gabe. Alde horretatik, komeni zaigu gogoratzea 2004 urtean, oporatasun ekonomikoaren garaietan, Jose Luis Bilbao diputatu nagusiak adierazpen hauek egin zituela, esaten ari zenaren larritasunaz jabetu ere egin gabe. Honelako hau esan zuen Jose Luis Bilbao. Obra hau guk, gure semealabek, eta gure bilobaren batek ere ordainduko du. Behingoagatik, arrazoia zeukan Bilbao jaunak. Ingurumen zein aurrekontu aldetik daukan kostua izugarria izan da ere, ia erabili ere egiten ez den supersurrak, Bizkaiko belaunaldi askoren etorkizuna baldintzatuko du. Batez ere, kapitalaren interesak pertsonen interesen aurretik jartzen dituen eredu honen aurrean babes txikiena duten pertsonena. Eta orain, oparatasun ekonomikoaren garaiak ahaztu zaizkienean, garaibateko diruxa utzeak astakeria galantak iruditzen zaizkie askori. Baina duela urte batzuk, uhartarazi genuen batzuk, desarrollismoan oinarrututako eredu honek ondorio dramatikoak izango zituela. EAJ-aren ereduak, Bizkaian beti PP-ren eta PS-ren babesa izan duenak, era honetako obra faraonikoak behar ditu aurrera egingo badu. Horregaitik, inoiz ez dute onartuko supersurra eraikitzea akats larria izan dela. Hanka sartu zutela onartzen baldin badute, euren ereduak porrot egin duela onartzea litzatekelako. Baina bai, Bilbao jauna, krisia estatuko erakundei leporatu nahi diozuen arren, zuen ereduak, EAJ-aren ereduak, porrot egin du. Zuk krisiaren sorrera leporatzen diezun hoiek direlako, zure politika okerren babesle eta laguntzaile nagusiak. Non azpiegitura erraldoien eraikuntza eta murrizketa sozial eta laboralak nagusi diren. Hori da zuen eredua. Eta supersurra horren adibide argia da. Euskal Herria Bildutik salatu nahi dugu EAJ urteak ari dela enpresa ikuspegia lehenesten duen politikak egiten. Akats tekniko eta ondorio ekonomiko kezkagarriak dituzten politikak. EAJ-aren ustezko seriotasuna eta kudeak eta onaren ereduak itoginak baino ez ditu. Banketxeen kudeak eta txarra egungo porrot ekonomikora ekarri gaitu, eta kudeak eta politiko txarrak eraginda egungo krisiari eta jendartearen oinarrizko premiei aurre egin ahal izateko egoera oso zailean gaude. Baina Euskal Herria Bildutik uste dugu Bizkaian badela herritarren etorkizuna hipotekatzen duen eta porrot egin duen eredu horren aurrean alternatiba egingarria. Alternatiba hori Bizkaiko garraioan inbertitzean oinarritu behar da, baina inbertsio hori garraio publikoaren eskaintza hobetzeko eta handitzeko erabili behar da, plan integral bat diseinatuz
bizkaitarrok ditugun beharrei erantzuteko. Gure herrialdeko trenbideak berraireiki eta egokitu egin behar dira, bikoizketa lanak eginez. Garraio publikoan oroar eta trenbideetan egindako inbertsioek enplegoa sortzeko balio dezaketelako, ingurumenaren iraunkortasuna eta errepideetako garraioa hobetzen dutelako. Justizia sozialean oinarritzen den inbertsioa propos batekin osatzen da gure alternatiba. Aberastasunaren banaketa ekitatiboa lehenesten duena. Diru goze asegaitza duten hoien privilegioak beharrean, herritarren interes orokorrak aurretik jartzen dituen alternatiba. Pertsonak, eta ez kapitala, erabakien erdigunean jarriko duen politika egiteko eredu berria. Desarrollismo basati eta kontrolik gabekoaren interesak baztertu eta ingurumenaren zaintza lehenentziko duen eredua. Azken baten, egunerokoan aurrera egiteko lan egiten dutenak protagonista izango dituen alternatiba. Eta ez krisiko ekonomiko eta sozial larri honetara ekarri gaituzten akzioen eta 500 euroko bileten bildumazaleak.